Kaixo, gu Iker, Ane eta Naia gara. Eta laborategiko esperimentu bat kontatuko dizuegu. Helburua hau izango da, hortu ekosistemaren biotopoaren azterketa, temperatura eta hezetasuna hain zuzen ere. Erabili ditugun materialak hauek dira. Edalontzi txiki bat, termometroak, koilara eta lapikoa. Lehenengo, ontzi txikia hartu dugu, eta hortu kolor pizka bat hartu dugu ere. Geroago lurra pisatu dugu, eta 153,31 gramo pisatzen duela ohartu gara. Horren ondorioz, lurra lapikoan sartu du. Eta lurra berotu ondoren atera dugu lapikotik. Eta berriz ere pisatu dugu, eta arain 135,33 gramo pisatzen duela ohartu gara. Hau da, 7,98 gramoko diferentzia. Lehenengo, termometroa hartu dugu, eta giroko temperatura 18 gradu daudela ohartu gara. Geroago, termometroa lurran sartu dugu. 15 minutu ondoren 14 gradu daudela ikusi dugu. Hau da, 4 graduko diferentzia.